Gaur, asmakizuna. Mikel, nondik atera duzu aterki xelebre hori? Mary Poppinsena al da? Ez da aterki bet, Kerman, nire azken asmakizune da. Zure azken asmakizuna? Zer esan nahi duzu? Ia, ba, azaldu ingo txut. Jendieri beltzaran egote gustetan jako, ezta? Eta askotan denbora lerr egoten dire eguzkipien. Egia, udan batez ere intsolazio asko ematen dira. Ez da hori bakarrik. Eguzki azpixen denbora lerr egon ezkero, gatz larriago bere euki alzuz. Egia, azaleko minbizia esaterako. Eguzki gehiegi hartzen duen jendearen artean ematen da batez ere minbizia mota hori. Kremak bere badauz, bai, laiko likinek dire. Eta ganera azaleko alergiz emoten zie batzueri. Bai. Alergiak oso hedatuta daude. Eta azaleko alergiak ematen dira batik bat gaur egun. Ba, nire asmakizunei esker akabo dire alergiak, insolazioak eta minbiziek. Honen azpixen inongo problema barik hartu zenkez eguzkixe. Mikel, hori asmatuta dago, baina esango nuke ez duela oso ondo funtzionatzen. Badakitz, bai, nik asmakizune hobetu egin dut. Begira, begira. Ez dakit nik ba. Kontuz ibili eman aditzarekin, gaztelaniazko adiera batzuetan neurriz kanpo erabiltzen baitugu. Horrenbestez, azaleko alergiak ematen dira udaberrian edota udan intsolazio asko ematen dira formak ez dira egokiak. Horien ordez, hobe da, azaleko alergiak izaten dira udaberrian eta udan intsolazio asko izaten dira motakoak esatea. Mikel, ez dakit nik ba, ordu bete daramagu aterkiaren azpian eta... Ez dala aterki bet, Kerman. Tira, ordu bete daramagu eguzkitakoaren azpian eta ni ez naiz bat ere belztu. Pazientzia apur bet euki behar zu eguzki azpixen beltzatuteko denbora apur bet behar zu. Batzuri asko kostatzen zaie beltzea. Baina niri ez, berehalako batean beltzen naiz ni. Bueno, Kerman. Edonola ere, ez zait horren asmakizun ona iruditzen. Ez da batere erosoa. Ez dala erosoa? Zer ba? Nire kasuan adibidez, batzutan autobusez joaten naiz hondartzara. Bainu jantzia eta eskuoihala hartu eta kito, ez daukat traste gehiago eramateko gogorik. Nahiago dut krema potoa hartu zure zorioneko aterki txar hori baino. Lehen bere esan dutzu, Kerman, ez dala aterki bet. Ganera, hondartzara kotxez dozen familiantzako oso aproposa da. Ba ez zait iruditzen, familia batzuk hiru edo lau seme alaba dauzkate. Zer egingo dute? Ume bakoitzarentzat aterki bana erosi? Kantsagarria zara, eh? Ez dala aterki bet, Kerman. Berdin dio, beste abantaila batzuk aipatzen ez badizkidazu, ez dizut erosiko. Abantailak. Badakitz, Euskal Herriko eguraldixe nahiko aldakorra da, ezta? Hala da, bai. Ba, hondartzan zauzela, euri jazten bada, aterki moduen erabili zeinkez. Orduan aterkia da! Ene! Mikel! Mikel! Gogoan izan batzuk dela hitza, pluralean beti, eta ez batzu. Beraz, familia batzuk seme-alabekin etortzen dira hondartzara. Batzuetan autobusez joaten naiz. Edota batzuei ez zaie eguzkia hartzea gustatzen dira molde egokiak. Familia batzu seme-alabekin etortzen dira hondartzara. Batzutan autobusez joaten naiz, eta batzuri ez zaie eguzkia hartzea gustatzen aldiz, txartzat emango ditugu. Tira, aterki gisa ez dago gaizki, baina eguzkia hartzeko... Bueno, Kerman, klaru dau, ez datzu bape gustu nire asmakizune. Hori ere ez da, agian aldaketa batzuk egiten badizkiozu, gehitu gailuren bat edo beste? Ez noako ezer zimintzen, dauen moduen, asmakizun mundiala da. Tira, Mikel, batzuetan merezi du aldaketak onartzea. Agian zure asmakizuna hobetuko zenuke? Bueno, zuk zer dinoztezu? Tira, hondartzan arazo gehiago izaten dira. Intsolazioena ez da arazo bakarra. Istripuak ere gertatzen dira. Batzuek ez dakite igerian eta ito egiten dira, esaterako. Ta ze ikusi deko horrek nire eguzkitxekoagaz ba. Beste batzuei berriz, medusek zizta egiten diete. Tira, Mikel, pentsatu al duzu horretan? Ba ez, nik eguzkixe patxa sartzeko gailue bakarrik gure nauen. Ba gaizki egina, hainbat funtzio dituzten gailuak nahi ditu jendeak orain. Hiru batean eta horrelakoak. Ez dut piperrik ulertuten. Jarri ezu zure asmakizun honi flotagailu bat eta medusak akabatzeko arpoi bat eta kito. Arpoi bet, flotagailu bet, ba ez zelan emingo txetez horrek eusuek aterki bateri. Hara, aterkia da orduan, ba nengoen ba ni, hori beste kontu bat da. Ezin litxike, ezin litxike. I'm singing in the rain. Tara, tararara. Kerman asmakizunetan ere aditua dela ikusi dugu gaur. Lehen zatian, esan dizuegunez, batzuetan eman aditza gehiegitxo erabiltzen dugu. Hortaz, hondartzan istripu asko gertatzen dira, edota udan azaleko alergia gehiago izaten dira, esango dugu. Hondartzan istripu asko ematen dira, udan azaleko alergia gehiago ematen dira, eta tankerakoak aldiz saihesten saiatuko gara. Bigarrenik, bat hitzaren plurala batzuk dela azaldu dizuegu. Horrenbestez, batzuk igeri egitera etortzen dira, batzuei ez zaie hondartza gustatzen, edota batzuetan merezi du aldaketak egitea dira forma egokiak. Batzu igeri egitera etortzen dira, batzuri ez zaie hondartza gustatzen, eta batzutan merezi du aldaketak egitea txartzat emango ditugu. Hauxe gaurko saioa lagunok, eta zuek betikoa, honekin edo harekin, baina egin.